Venga, va, bota, va, lima, honea, ona. Venga, bestia, pepa, laranja. Hori, tomatia, eta guain, hau mantxo bota, beste, ona. Baina esan litzan zukaldaria, Bai, eta erremontistare bai. Erremontista, me cago en la mar, danakin ezin ditela. Eharra saio inberdio, Bai. Endika, zubizarreta, zukaldaria, erremontista eta artista. Gaixo lagunak, eguerdion, eta handika, ongi etorri, Eskerri asko hiri etortzeatik, gaina azpeitin gaur eguna hundila, ia azpeitiarra izan da. Hiltziak, nongo izpizkat atzokoa eta gero, ez da? Pasata. Pasata ja? Bai. Gaztea, eta hiri askar pasatzeza egin, nik lau egun berdizkit errekuperatzeko. Bueno, zorionak donostiar guztiei, azpeitiarrei, eta... hiri amonak guztu gongoek, ez da? Ilusio, itezitxola hien meneotia. Ilusio, gogoa zagan ikusteko eta... Ondo, eta, zukaldian, basekia trebia izela, errexiliko gaituk. Erremontista, artista egin dago, ez da? Guantxe horra, puri-purian, ez da? Entrenatzen topen. Hortxe, aztian hiru aldizkutega entrenatzea eta aztelen aztazken dauztiroetan da, hortxe. Ondo. Beti kirolakin beti ukiek harreman hona, ez da? Beti zehozo inber. Beti moitua. Artistak, hau beti ire. Aiala zukalditzan ikasitakoek, hemen geho aztelena jatetxean edo nosti neondakua. Guain ze, lan berrian bila, oze? Guain lan bila. Ego zei legutatian deitzen legura, junda, Eurra. Bueno, launak, gaur hemen ningo dituguna da kesadia batzuk, untxillanak, pixkanak ajungo gehatana garatzen, eta aldi berian ondo pasatzen, ez da? Oidek. A ber, zemo zertatzu bon. Earkiateak be. Bueno, lagunak, eta endika, garatuko izuet, pausuz pausu, nondik nue biliko gehan, kesadia ekiteko garaian, untxillanak eta saltxa pare batekin. Ingo deuna da, betu untxia garbitu, mamila atea, ezur guztik endu, zatik angeo kesadia barruan sartu berdeu, eta hor, ez deunei topatu ezurrikan. Eta ingo deuna da, hori sartai baten prejitu, oliotan, kurruskari utzi, atea, eta hor saltza presatuko dugu. Hemen dakau txipotia, hemen dakau tipulina, tomatia, baratzuria, pipermina, oreganua, laranja, ospina eta salda. Ingo deuna dago, untxillateatzen deunean hortikan, barazki goxatu, tomate bota, piperra hori bai pikantia dela ere bai botako jau, pipermina, danetzio botako hau, pixka botako zela. Oregano pixkat, laranjan birrindura eta zukua, gero ben botako deu ospina, murrizten utziko deu, salda, eta guztiz murrizteanian, untxilla gehituko jau, eta hori gero kesaian barruan sartuko. Hemen talo batzu ezela azkau, eta tala hori ingo jauna da, gazta jarri, itxi, behotu bi aldetatikan, gazta urtuta da honian, gio nasketa barruan sartu, horrelaxe, erditik amostu, eta platera eratu, bale? Eta lagungarri ingo jauna da, pare basaltxa, bat, ananana, eta bestia, hola, piko gai bat izango bazan bezala. Hemen ingo deuna da, iriki, mamila atea, mamila salteatu, eta ben salteatuta da honian, gio, ontzi baten gehituko jau, gazta krema, baratzuri hautza, gehituko jau. Baitare, gurina erabiliko deu, hau potxatzeko, martorria eta lima. Eta hori lagungarri jarriko deu onduan. Eta esan deun bezala, piko gai bate bai ingo deu, hemen dakau martorria, dakau tomatia, hemen zekau, aguakatia eta hau baldak izerdan. Ez, piperra bai. Baina jalapeñuak dia, piper berezia, mexikarrare bai. Hauek ez dira pikantia izaten. Emate gola kiston pikantia diela, baina hola enkurtiuta dotea eta jateko gune dotek. Hau txiki-txikingo ju, danan astuko ju, eta horirek esaien onduan jarriko ju lagungarri. Ados? Erki. Bueno, lanian jarriko gaituk. Eta lanien jartzeko, nik untxilla mamilateako ziot, bale? Eta bestalde gero bertan goxatzeko, bai tipulina eta batzu jaberko ju, bale? Bueno, kontatu juguk. Nola atea zitzaizun zuri grina zukaldari izateko? Nondikan atea grina bai? Txikitatik gurasua zukaldaria izan dira. Bai? Gurasua zukaldari izan dira? Bai aita eta bai ama? Bila gurasua, bila. Bale, ona. Txikitatik entzun diren ere gurasoi
Sukaldaria izan diala, eta nik esaten nuan, nik probatu nahi nuala, eskolan DBH neuan, eta urtete falta zitzaiten bugatzeko. Bai. Da, aukera etorri zitzaiten, usurbila juteko. Grado basiko bat itxego. Bai. 2 urte ikasi nituen. Grado medioko titulua? Basikua. Basikua. Han basikoa nuan. Eta gero handian praktiketa junitzen, 3 hilabete hartzabalea junitzen. Usurbilen, jubilatun taberna batea. Bai. Eta... hau nola moztu jozo? Hori setuzak, lauki txikitanin. Vale. Eta han 3 hilabete initun, praktiketan, da oso guztu ebili ginen, da esaten nuan. Basikoa egin bagarri geldiu gabe, esan nuan, honi jarraipen amertziot. Beste jarraipen bat eman, gustatu zitzaiten. Eta hor... Zuen atxan eskola... Aiala junitzen, ez da? Aiala junitzen. Bai. Eta antxe ibili 2 urtean. Eta oso gustua. Harreman oso ona, irazle eta oso gertuko. Gaina talde oso txikila ginen, da oso ondo. Ondo. Eta gero hortigan ratik eta junberroan lego bat, eta astelena etortzeko aukera etorri zitzaiten. Astelena jatetxea, Ander Gonzálezena. Ondo. Eta, egia esan, nahi hor, esan zitzaten, artista hutza, itzala, harremana ona, beti jartzekelako, hori bai norbea jartzik, ez da? Bai. Eta juta izen lekuan humoria jarritek behintzat, ez da? Beti, aldan lekua behintzat, ambientia. Ambientia, dudi gabe. Eta, astelenan, pentsatia torre asko ikasiko guala, ez da? Asko. Sukaldare burure arraziokor, Ander hor da organizatzen, baina sukaldare buru hor jokin, hemen gurekin sukaldian egon dala, eta tipo jatorrare bai, ez da? Oso gatorra. Gaina alboko herrikua gaina, asko itiarra, eta harreman berezi jo egin genuen da, ondo. Eta, pena mandik orduan bukatzia, guain zer, lan bila orduan, Bai, guain lan bila. Kurrikuluna eta horra botatzen, eta ikusi. Ondo. Bueno, sukaldari bezala egia esan, lortzea lana, Da, gauza bat, asko bihar dana, ez da? Eta... humoria jartzeun eta fundamentuakin eta ez da asko, zeituan lortuko lana, zeituan. Hori bai, guain azpitiko festa pasaberko dituk, ez da? Guain azpitiko festa gaurrena eta aurrena parranda pixkatin, da... Oire gustatzen zaik, ez da? Asko. Asko? Parranda, asko. Eta ostalaritzaeko justu aldrebezka. Bai, Etxian hori esate ziren. Bai, danak dakainian kalenda joan gorri, ik beltz. Gorri ni lana junberko nuala eta... Baina, bueno, ondo. Igual ondo tortzek, ni hori ondo torri zitzaiten, Bai, Moskotan ondo tortzek, Udaran eprobatu launa eta San Fermi eta jundianean da, nik ezin junda. Pena azira, baina, bueno. Gio sasoiko. Gio ondo, fresko eta gio behin akuten nitzenean ni ondo. Fresko eta be errezaga egin da. Barre harra botatzen genit. Baina ondo, aztelena esperientzia ikiarri ona. Bai, 10 hilabete azkenago, otsaia bukaeran hasi nintzen, eta egia zen esperientzia oso ona. Gaina oso gertugua, zein laguntza berbaldun zoen beti laguntza presutana, eta egia zen kiston taldia. Zein gehiena gustatzen zeiken sukaldariaz? Ze motatako sukaldaritzatek gehien gustatzen zeikena? Hauxe, astelenan bilatutena, janari tradizionala. Tempora garaian dauna, tradizionala. Sasoikoa, ez da? Tradizionalen barruan, ze gustatzen zeiken jo? Aragila, arratja, entxaladetan, pixkadanetan ibiltzia, ze gustatzen zeiken gehiena? Danetian pixkat. Gauz bat egin bagarrik ez nago gelditzen. Dana egin probatu, oain adibidez astelenan, hotzetan egon hau. Entxaladak eta hola gauzetan kroketak eta pastel de merluza famosua dana hemen astelenan, bere amak itxezuan errezeta. Da, egia zen oso guztua. Eta, plater guztitatik zein deko berenen ateatzen zaikena, o launakin nahi, sozialia jutea eta esatek gaina hau ingoizuet eta danak zea irrikitan oita astatzeko. Azkena tortilla patata tola seinien, baina... Tortilla patata. Baina... Ez zaitu, hain etorri za hola arraia eta hola itxego aukera egitzait etorri. Normalian sensio, jutegea komplikatu gau eta afara baxera egin da, martxa. Normali. Ondo. Eta parrillan eta ere bai guztatzen zaik, arraia eta parrillan daitia, iteituk? Bai, tartega tobatzen zaik, familian daitia kostilla eta hola arraia eta ere iteituk. Vale. Eta antxalan antxalan partian sartuta, kroketak eta gauza hotzak eta lehen labiziko platera egiten, zen trate jatzeituko olako egun berezitan? Kroketak eta urdea espigua eta hola gauzetan. Egia esan, eske olako gauzak betiko ditukenak, oiek ez die fallo egiten, ez da? Ez, normal. Osa, gaur egungo beste historio oiek zea espumitak eta historik eta olakoen batez, Normalea, tradizionala behan nahi jo. Bai, Eta jatetxe batea jutea izenean jatea, ze eskatzen da, zer gehiena gustatzen zaigena? Egi esan, danetik jateit. Danetik jateit. Bai, Hortan etzeko, garrazi. Jateko bintzat, egi esan, baina hola,
egia esan, hemen astelenan bertan, karrierak izan famaz, karrierak oso honaz ere. Eta karrierak guztu bezit. Guztoko ditu, hombre, xamurra galditzitu gaine, Zeititu ardo beltzetan hemen, ez da, pentsatzea saltza. Ardo beltzian. Onda. Eta umetan, zukaldatzean etxian, ze, laguntzean? Ba, gutxi hordia. Gutxi? Tipula eta hola moztu tarteka. Bai, Jaten gehiago laguntzean, no? Bai, jaten bai. Jana gutxi galditzean. Anai arreba gehiago zeate? Bai, beste arreba zegat, oito asturtegua. Bai. Are gehi ikasi zin zukaldaritza, baina etzikoan tiratu nahi bezala. Ez, Ez. Eta guain ze beste zozetan nahi dekorduan. Bai, guain beste lan batzutan hiltzek eta umia ere bazega gir urte terdikoa eta guain aregin. Zukaldatu bergo ikordun, ez da? Bai. Ala moduz, baina bai. Ondo, eta txikilla izen mate aldio paga osaba bezala, eta paga pixka eta olakoa. Asi nau ja, pixkana. Bai, Bai, oain olentzerotan togatu zait, erral baitxeta. Ondo, ba, hoi osaba hona izatea, gazkenian, zoritxare, hola, erakartzen dituk, ez da, hiloak eta, paga pixkatekin danak gertuago, etortzituk eta, ez da, Justo, ordon. Gure alaitegin nien, ez da? Bai, gure hola sebiltzen ordon, gio buelta etortzek eta, baina ondo, guztoko gana. Ondo. Bueno, txikitzen, Ezin jobe, ematen binagreta iteko indidek, txiki. Ondo, ningo itena hemen. Jarri, untxilla martxan, vale? Untxilla prestatu alde, segula. Eskolan prepatu izan genuen. Bai, ez da? Bai. Gio txian gutxi, oliaskoa gehiago. Oliaskoa labian sartu eta... Tenga, zerrekin sartzeko oliaskoa labian? Patatakin, o tipulakin, o batzu behar batzuk barrun sartuta, o nola iten dego? Patatakin. Panadera estiloa moztu eta... Bai. Gio labian sartu. Ardo txurillare bota. Bai. Aziratik o geoxio botatzeko? Geoxio. Horrena olioa egin dabe eta... Ondo. Bueno, hemen, nio nire gatza eta piperra botako ziot. Bueno, nire gatza pixka bota. Piper pixka ere bai. Eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikustea, bale? Erki. Artista batzun gana jungo gea. Baserri berri, ikusiko zu eseleku eharra. Eta, hau, pikatzen duen bitartian, pikau esprejitzen duen bitartian, da hoi da xetuta zekau, segituan gaude bueltan, gure errezetakin jarraitzea. Oazen erreportaira. Kaixo Joseba, egunon, Luken Bigo naiz, hemen gaude, Iruñean, Baserri Berri tabernan, eta nola sukaldatzen dugun erakutsiko dizut. Taberna jatetxari, Baserri Berri deitu genion, hemen bazegoelako Iruña bizitza osoko taberna oso famatu bat, Baserri zuela izena, orduan erabaki genuen izena asko ez aldatzea, eta ere bere pintxoaren esaletasun hori mantentzea, ez? Gu izan ginen lehendabizikoak Iruñean, barran pintxoak ez genituen jartzen. Apostu egin genuen, pentsatzen genuelako goizeko 9:00 eta eguerdiko ordubietan pintxoak ezuela zapore berdina. Orduan ez genituen pintxoak barran jartzen eta egiten ditugu denak momentuan. Adibidez, 2017an Nafarroaren pintxoaren asteko irabazle atera ginen, Bonbejarekin, eta horrekin eduki genuen kriston arrakasta, eta geroztik onaino, orain berriro ere aurten, Guzkimolearekin irabazi dugu Nafarroaren pintxoaren astea. Pintxoak aparte, badaukagu jatetxe gastronomikoa, nun 2023an eman ziguten lehendabiziko Repsol eguzkia, eta 24 eta 25ean berriro eman dizkigute, eta espero dugu gure lanarekin berriro ere hurrengo urtean sari hori eukitzea. Eta horretaz aparte, Baskulinari Zenterrek aurten eman zigun bikaintasuna gastronomikoaren Nafarroako saria. Bueno, orain pasako gara sukaldera, eta egingo dugu jatetxean egiten dugun errezeta bat. Gaur egin behar dugun errezeta, eskabetxean egindako untxi entsalada bat da, berakatz konfitatuarekin egindako alioli batekin, marakuja koko esnea eta senario sopa batekin. Hasiko gara untxi eskabetxatuarekin. Egin behar dugu labean untxean ontziratua ordu batez, 80 gradutan, barazkiak, egin behar ditugu oliotan zuestitu, asenarioa eta tipula. Ondoren, daukagu hiltzea, txinata aranisa eta piper ezberdinak berdea, beltza txuria eta gorria.
Baraskiak sukaldatuta daudenean, botako ditugu espeziak barrura, espeziak bere saporea ateratzeko. Garrantzitsua da zati hau, normalean jendeak botatzen ditu hotzean, baino beroan botatzea eta frijitzea ematen dio sapore askoz gehiago. Gero botako dugu ospina, pixka bat sukaldatu, eta ja, bukatuta daukagunean, guk egiten duguna da ostu, eta gero egingo dugu gatz pixkat bota, poltsan sartu, eta eskabetxearekin nahastu. Utzean ontxilatu, labean sukaldatu ordu batez 80 gradutan, eta gero ostu. Osterakoan egingo duguna da, haragia kendu ezurretik, eta ja aukiko genuke prest. Gure jatetxean dastatze menua, 7 plateretako menua da. Leku bakoitza, Nafarroan zehar egiten dugun bidai bati buruz doa, eta kasu honetan, entsalada hotza bardenetara egiten dugu bidai. Untxi basatiak bardenetan ibiltzen direlako. Bigarren elaborazioa, asenario, marakuja eta esnekoko sopa da. Lehendabizi egin behar duguna da, asenarioa zuritu eta uretan egosi. Oso egosia dagoenean, beste osagaiekin nahaztu eta jarriko diogu urri gorriak. Gatz puntua jarri, termomixean txikitu eta listo. Hirugarren elaborazioa da baratxuri konfitatuarekin egindako alioli bat. Orduan egiten duguna da, lapiko txiki batean olioa pixkanaka berotu eta berakatzak barruan jarri. Eta gero egiten ditugu txikitu, pasta bat egin, berakatzekin, eta mayonesarekin eta tipulinarekin nahaztu. Bukatzeko egingo genuke elaborazioa platerestatu, goikaldean jarriko diogu ospinolioarekin otondotutako guasa apur bat, entsalada itxura hori emateko. Bueno, Joseba, hau da gure untxi eskabetxatu entsalada eta baserri berrin zure esperoan gaude. Mila esker eta beste bat arte. Hau paluken tagora indezuen plater hori, ze gauze harra, Itxura latza. Latza. Mila esker eta aurrenare menengo gea, ikasteko. Zuen errezeta horiek. Bezarka da hondi bat eta gurian jarraiteko behitu honek, Hola inbertsio, pixak kurruskari utzi, Gio saltzan gehitzeko, bale? Orduan, hauek ja ondo pregitu izkio, zeituan botako ju hortipulo eta batzu ja ondo pikatu egela, eta ingoekena de guain, behizak adidez, laranja horre izuku ateatzen jungun hauni, eta bi tomate horiek raiatu ingoituk hemen, bale? Ingoekena dek, tomatia, erditik amostu, asaldadetik hartu eta mami guztia atea, bale? Bale, txune pixkat, segundu bat, haure ja, honea botako jat, eta hola ja paetik enduko jat hori, bale? Bale. Txe, nahiko parranda salia eiz, ez da, Hori txiki baten nahi kontatu ziak, ez da? Bai, salia, Salia, ez da? Alda handa etxe ju. Bai, ez da? Hori azpeiti arpetu-petua bezala, ez da, Hoidek, hoi etziu kentzen. Ez. Hoi odolian dagazu, ez da? Ondo. Eta ze parranda mota gustatzen zizke, herriko jak, o diskoteka, o tamborra da, Herriko jak, Herriko jak. Oialumere asko. Hola, oialumere bai, hona egori, Eta gero la Naparru aldeare asko gutega. Leitza aldea eta... Han ambientia tope gotek, ez da? Beste dol klase bat eta ondo. Vale, eta ze, dominatza ditu perreu, eta guain eguneko garantza bileketa. Nik ez. Ez. Seguro? Seguro. Ze dantza mota iteituko, Jose? Normal. Aziran, ez errez, lotxatu jaituk eta aziran, baina... Behotu arte. Gio, ja, behotze gane pixkat. Orduan bai. Bueno, hemen dakak, bale? Guain erditik moztu eta horra jatu. Bai, eta... Zizan, bertxotan nebazek, ja, guztan zaizkikela, ez da? Aditu aizela. Tartea kuadreo eta... Oain dela gutxi kuadreo bat dublina junuan. Eta despedida junuan. Salamanca. Eta esanin, lagun oso nahi eta bertsoa bota hartziot. Eta hola hasi ginen da, bota nintzen bertso bat eta dana emozionatu joan inorre etzin espero bertso bota harnila eta baina eta gero oain dela bihazte zeu ginen. Zer ditu, prepatu iteituko, babatea motatzen dituko? Ez, prepauta, etxian jarri pixka pentsatuta eta lasai. Eta gero oain dela bihazte enpresa bazka eduki afaia, eta esanin, jake banitxaken handerri bertsoa bota harni hola. Bai, Eta handerregin. Botaluan. Bai, handerri bota. Goatzea laiz bertxua. Ez, ja... Aztu zaik? Aztuta, ja. Oezen nahi bota.
Ez, aztuta. Vale. Ondo ibili ginen. Behar unkitu gan, da Gustauzikoan bertxua, eta... Perfecto. Eta, ez animatzen bapateko bat botatzea hola, Ez, gaur ez. Gaur ez, mikatxela, marri. Urrengo bateago gotziko jo. Amona barkatuko, baina nik ez di barkatuko, Amona dana barkatuik eta, Gauza asko betxo aukera. Amona eze prestatzik, jateko eta holakotan da, etxea gotea izenien, da nola mimatzeik. Zeba askai prepatzizkik. Danetikan. Gozaltze gora, hemen lan aiten ninean, Amonan etxean hona lazarten bizitzen da. Gozaltze gotaren. Xolomua patata pregitu egin da kiston boga dio eta lanea jute indar berritu eta jute ninen ja. Hauza hona, gori, Bai. Ondo janda lania, Beste histori batekin, hartzitu gauzak. Suerte eukita, Amona lazartuko izan da, hortik lanea etortzen hori kiston aukera. Bestela hemen ezingo ni lan egin, porque gero nola gauetan azpeitira juta autobusik ez, da bizileta bat erozin nien elektrikoa izan berrazean. Da, 20 minutu juten ninen, da etorri ere baita. Lasatik gan, biziletan eta, zuzenian. Bai, añorga batian etortzen ninen bideo horretian da. Gustoa. Ikerri gustoa. Ondo, vale, hoi listo dakak. Bai. Ezin hobe, hau botako jonea, batzu tipula de gainea. Venga, hoi organikoa bota horbera. Vale, eta beste lanen bat emateko hemen. Betuzak, honi badakin mamila teatzen. Ez? Venga, lordik ez aldik erakutsi, aialan, honek, gotierrik. Gauza asko. Getxeki, aldi berean. Aurrena azalak endu, vale? Venga, azalak endu. Erditi moztuko egola, hola ez, hola. Hola bestia bezala. Bai, hoi, bestia bezala. Eta gero, honekin pepita kateko izko, eta mamila bakarrik utzi, azali gabe eta pepita gabe. Vale, tomate con kasea ateatzeko. Vale. Tomate mamila, txiki-txikin da. Artista hundila, Lordi, Asko da kutsiko zen, ez da? Aialako zukaldaritzako eskolako, bari. Pastelerua, zukaldaria. Ere bai, danetikan. Guri hemen laguntza iguna errezak prestatzen da dan aurre eramaten. Bai. Ikiarre jatorra gaina lehen honetian begin relazio ona inuan da, ondo. Esan tizitxanik, pizkat, relaciones públicas haizela, danak kudeatzen ditu gala, eta danak... Saltza guztitan neotitzala, ez da? Ezin geldik anean. Ona. Baina ona, iragazlegin harreman ona da. Garrantzitsuak. Harremana ze gauza garrantzitsu dituken, Bai. Egia esan. Harremani gabe, Bai. Triste bizitzeko, ez gaitu bizi jaiogu, Indika... Gu ez behintzat. Gu ez. Hale, txikituko ju. Horrela, Gio hemen inberetena da, piperminare bai botako jat. Vale. Oain erditikan esan ez da, Josa? Bai, erditikan moztu. Eta inberekene pepitak endu. Pepitak entzeko, bizak hemen normalian, tomate hauek errezitu, bi bakarri zizkatek, orduan. Ola iteiok, tak, eta alde hauken diteiok. Vale. Beste aldia berdina. Eta hauke organiko botatzen dek, eta mami hau lauki txikitan niko jau dana. Vale? Hauken duko jo mendikan. Bueno, eta nolatan remontista? Beti pelota asunto kirola gustatzen zitan. Bai, pelotan, eskupelotan ibilitako aiz. Bai, txikitan ibili ninen urte bete dola, baina ez zuan, eskuz pelotan nerea, ez zuan da. Jo, Zumaian iraburri nien pala eskola bat zegoela, da jende bila zebitzala, eta antxa apuntatu ninen, urte bete bat nien, da txapeldun erten ginenan. Hope, Urte bete egin, da txapeldun erten ginen, hemen Donosti jogatu ginen gaina finala, Atana frontoian, da. Eta hori parejetan, o...? Bai, parejetan jogatu ginen, parejetan. I atzela izango, gorputz horrekin ez da? Atzetik emango jogik. Eta gero hortigan, urrengo urteago behira hasi ninen, da entrenadorea esan zitan ekipu etzala osatu, eta orduan utzi berri zanik. Da gero esaten nien, errementaz bernila zoze, pelota asuntuko beti. Ola xain itzala behin atxagin aldizkari baten, bilatu nien, remonte eskola zegoela, errani. Area jo ninen, itzeitea, da lehenengo honetik hasi ginen, da lehenengo honean desastera haitu ninen, da esan zitan. Ezin ez harrapatu? Ezin harrapatu, sestu gara inkomodo, eta esan zitan entrenadorea behar, endiga barren txak. Lehenengo honetan da, pazientzia berko nila, eta... Baina gero hasi ginen pixkana pelota sartzen frontoian da, ikiarri guztua. Eta horre bai, atzelari, aurrelari? Atzelari. Han atzetian. Aurrean ibiltzea bixia izan berri eta
Eta indarra sobera da bizitasuna falta, ose, ez dakik geldik egoten. Ezin di geldik, segula ez. Baina atzetian hobeto. Bai, Bai, atzetian. Dena kontrolatzen, ez da? Bai, fronte guztia ikuste gela. Parrandan ebaiz ekartzea, atzekaldian da dena kontrolatzen? Barran alboan. Barran alboan. Bueno, hemen txe, hoi txikitze genian, honea bota. Hemen ikusi zuen zenba gauza bota ditugun, sustantziarrak hau, baina utzi berde ondo murrizten, salda eta guzti, guandik eta sustantzi gehiago ukitzeko, eta dena murriztean da marmelada bezala geratzean nian, untxilla sartuko dugu barroa. Bale? Earki. Itxura hartzen nahi. Bai. Eta hor, erremontian, gustatuko zitaizun profesionalizatia, edo... Dudai gabe. Baina nik ez di presioa bezala hartzen remontia. Ni basegin nundigan biziko nahi zen, nik nire guztoko gauz bat indit, eta remonti hartzeik joia bezala lagun arte pixatik, danetigan, ambiente politia zegau. Guen bentsat telebiztan pixka dateatzen, da ematik aurra juten nahi dekela, baina guen dikan lan asko zegorrituko. Lan asko zegatzetian, baina telebizta aite lan asko egiten da, asko indartzen da. Bueno, txiri, ez da? Bai, pixana. Eta jokatuek txapelketan bat, oin dituken partidak edo hola, ose? Ez, remonten ez diu partidu jokatzen. Gure artian jokatzen eskiu, baina txapelketak eta hola ez, oin digan. Oin digan ez. Bueno, etorriko dituk ez da? Bai. Zema denbora goa guantxe, remontian jolazten? 3 urte. Hemen urte. Hasi nion da. Eta leheno esan dek, ez da? Aztian 2 bier jute izela, ez da? Bai, aztian 3 aldiz. 3 aldiz, eta nola, entrena horia, zenba laguntza hodete, nahiko jende zaudete, opalan bezala jendia falta egor, edo nola kaso panorama? 8 lagun gare, afizionatutan 8 lagun gabiltza. Bai. Ekipo politia, eta entrena hori ere bide azkau. Azte azken da ostiraletan jute zeu, eta ero astelenetan jute zeu, azte baten bat gehiago eta ero bestiak daula gabiltza. Ekipo politiak gura artian pikiak eta jartzen jau, eta... Eta, geosek, ze apostatzen zuen, zuen artien ez zeu jolazten... Afarin bat eta hola kua eta bat eta hola, gatzuanak eta... Baina ambiente oso hona zegau. Hoi, importantiak eta... Garrantzitsua, igambientia garriko ebentzat, ez da? Bai, tantu afaiatu eta guan horru batzuk egota bai, eta... Ari hori importantiak. Hori artian berri. Ere. Bueno, eta, geose, handikan, danako jalumea. Batzutan bai, animatzen jo batzuk eta... Hostialetan peligro, no? Bai, batzutan... Oain belaxe baita, oialumeta, area, humerro juta. Bueno, hemen txe, guaine, ja, hastiar dao, Zaharduan... Zahardoteien zazoia, eta horre... Giro erra ukiko, hortxe bertan, Bai, horre giro erra, egotek. Jende berria ezautu, eta... Ondo, eta goxaltu. Amuna izkatu berko joke bai, etxeko giltza horrea. Bai, gero hernanitian. Hernanitikan guteko, biziketa elektrikuan. Ba, ez gatxuk, ibiliko arrazpare ordu ditan. Bueno, hemen txe, indeuna da, saltza murrizten utzi, hemen gurinetan dakau anana, piña, martxan, utziko dago ondo iten, hau honea botazak. Eta ingo duna bitartean lolingana jungo beha. Loli de gure lore zaina, eta beti gauza pila bateak uste digu, eta beti ikasten gaude. Oazen bertara eta zituen gaude bueltan. Argi. Eguardion denori, bueno, beste behin, hemen gaude. Gorbeia Lora zaintza zentroan. Ni badakizue loli zein argarate naiz. Gaurkoan zer? Beira, gaurkoan errebolak edo patatak edo bulboak nahi dozen bezala hitz egin. Niretzat bulboak dire. Kontatuko dugu garrantzitsua dela orain lurretan sartzia udaberrian loratzeko, eta baitare ilarren gain hitz egingo dugu, eta baitare txilarrak ezagutuko ditugu. Hasi eske, guatzen astera. Nik erakutsiko izu eta zegi txiki jontan sartu ditut alde batetik ilarrak, izenare dotoria dute, bere izena da Príncipe Alberto. Sukaldariak eta horrela matxe dute ilarra hau txikila da, goxua da eta matxe dute. Gauza da, nik hemen sartu ditut erdila ilarra hau, baina beste erdilan sartu dut ilarra da baitare, baina da usaietakoa, loretakoa. Osea, ez du ezer ikusteko-rikan, batek fruta ematen du eta bestiak lorea. Orduan nik erdila eta erdila sartu ditut. Zer gehiago? Txilarrak. Txilarrak izan du ditugu variedade montoi bat iraila, urri aldera edo, baina ok dire beste variedade batzuk loratzen direnak otsaila, martxo aldera.
Eta gero udaran gelditzen dire marroiak lehorrak, mendian bezala. Orduan mesedez, marroiak dituzuenean babestu eta aztu, gero loratuko dire, ez bota zakarretara. Bueno, zer gehiago, zentro polit bat egingo dugu, errebolak. Garrantzitsua orain sartu behar dire, udaberrian loratzeko. Nik aukeratu ditut hemen tulipanak, gero narzisoak niri gustatzen zait, ni gantziarra naiz, baina Hondarribin bizi naiz. Eta Hondarribin narzisoak eri deitzen diote pipaloriak. Orduan nik ere ikasi dut hori, pipaloriak deitzen. Eta beste aldetikan jazintoak sartuko ditugu. Orduan zentro hontan, begira, jazintoak plastiko kendu, eta hau egin dugu gorodillo pikin batekin, gorde, goxogo gelditzen da, politiagoa da, eta sustraiak babestuak gelditzen dire. Goratu, gorosti hau erosi egiten dugu, mendian ezin da hartu, babestua dago eta ezin da menditikan gorosti hartu, orduan begira. Txilarrak eta jazintuak. Jazintoak arroxan simboloa edo dela umetasuna, goxotasuna, xurilla da simbolo garbi bat bezala, eta urdina seriotasuna eta lana. Hori jazintuak. Baina adibidez, gure pipalorian simbologia hori ez da hainen polita. Esaten dute maitasuna hori ez duzunean nahi, edo halako erlazio bat bukatu nahi duzunean, edo... Orduan, zuen bikoteakin larri baldin mazeate eta nartzisuak edo pipaloriak oparitzen baldin badizkizu, bueno, badakizu zer den hori. Agur. Orduan, guazen guriakin. Ze sartuko dut hor? Begira, goroldio pixka bat gehiago, eta bulbo hauek ja erdi nola baduten sustraia, goroldioak duen lur pixerrorrekin aterako dire. Orduan, hemen tulipan pare bat sartuko ditugu, eta hemen dakat beste goroldio bariada bat. Hau Joseba zuen sukaldian badituzu hor, holako kuadro batzuk, hau berdina da. Horrekin buelta emango diot ikusteko, osatuko dugu, begira ze goxo, errex, eta pipalore batzuk ere sartuko ditugu. Hemen ze gertatuko da, lehenengo loratuko dire jazintu hauek, 3 jazintuak aterako dire gora, Gero hori bukatu ala txilarra hasiko da loratzen, ja hasi da poliki, bai arroxa eta bai xurillak, kasu hontan hemen xurillak daude, loratuko dire, eta hoiek loretan daudenean gure pipaloriak aterako dire. Orduan, honekin kontatu nahi dizuet, 2-3 hilabetez itxian loria izango dugula. Zentro hau etxe barruan baldin badago, lehenago loratuko da. Zergatik kalefazioa dakagu eta temperatura goxoa dugu. Kanpoan baldin badago jardinean, balkoian edo abar, pixkat berandugo loratuko da. Eta kitxo, begira, ze errexa eta ze polita. Eta bukatzeko, Joseba, zuk botatzen duen aurreko batian, perregilakin zehoz egiteko. Begira, San Sebastian eguna dela eta perrejila lore urdinakin. Gora, San Sebastian. Hau paloli eta mila esker, egia esan, perexilakin, eskerrik asko, hori arginen otarroz batek eskatuta, perexila egin berduta. Bueno, urren arte eta urren ere zehoz txukuna ingozula seguru, perexila euki edo ez euki. Bueno, urren arte, hau ikusi zuet, tope euki dugu hemen, behitu nola murriztu doan, da, esan duen bezala, marmelada bezala geratu berzun. Eta ala xeida gelditzen. Guan ningo jotena da, bertara, untxilla bota, eta biltzak hori jakeo, kesadia betetzeko, ze sustantzizek hau nor, Eta hemen bai, pina behitu, Desin nintzaigu. Desin nintzaigu gurinetan gorritzen, eta hau, biltzak, hau jaingo itenaek hemen atea, eta hemen bazterrian utzi, bero mantentzeko. Baina ez dinei gehiago lehortzia. Vale? Ingo itenaek hemen, kesadiak barruan gaztaken jarri berotzen, eta hain berdeuna da piko gaiago bukatu, bale? Aguakati ateako ju, bertara botako ere bai martorri pixkat, txikituta, eta bale? Venga, hori ire kontu. Hori txikituta, txiki. Bai, txiki.
Bueno, eta gaur Donostia etorria izela, ze, aprobetxatuko hemen Donostien euna pasatzeko, o azpeitia jungo zuzenian? Ez, hemen gelditu guna pixat. Bai, Txalia eta hemen pasako xit eta ondo. Gaina Ander González bezalako zapatia txugi jarritu, eta Donostiarra mateta dana, Itxura ala, hartu. Ez dit ni ematen. Ez dit ni ematen. Eta normalian zein degire luka, nola jartzea izba? Normalian Salomona eta Ternua eta... Bai, Vale. Normalian. Bai, azpeitiar petua bezala, ez da? Oidek. Ona. BMW hoziko gelaizterre bai, ez da? Dirua, horta. Dirua, Bueno, etorriko egorire, presi gabe. Bai, ez da presi. Bueno, eta, gero ze gustatzeik iri. A ber, esan di jau bai, sukaldaritza, baina hori lanbide bezala, hobi bezala remontista, baina etxekillat, bueno, parranak kontotu gaitu gustatzeikela, bale? Baina etxekillat mendira jutea, ondartzaldea, oporreta, kanpoa, ze gustatzeik? Danetian, pixan, mendirare junberra edukitzen du, remontian fisikoa egiteko eta importantia eta tartean mendirare juta juk. Eta ondartzare bai, udaran ondartza zarautza normalen juta juk. Zautzea? Bai, normalen zarautza. Han olatu eharra egote juk eta... Eta olatuak eta, surfiten dek? Olatuak hartu urizkina nola olatuak orilera hartzea? Olatu izkina txikila hartu eta hortxe. Eskuz horrein, elatu eharra handa. Ondo. Eta oporretare juta juk. Elatuak eharrak ebazkazu, azpeitin, egaina egindakoak eta, Eharrak. Noa juteiz oporretan, noa juneiz, kanpoa? Urtero leku diferent, eta juta juk. Azkena, Parisa junen joan gura zoin da familia egin. Bai. Antxe hibile ginen. Bost bat egun pasagen izin, Disneyland Parisa junen da antxe hibile ginen. Eta, noa gehiago, a ber, kanpoa junalaiz. Saloura eta hola. Saloura, putzuan bestalde hau hendik ezaizkun ordu, no ze? Ez, zoinean ez. Ez, zoinean ez. Eta, baldaka lekun bat hola, gogua juteko. Ez datu batuta juteko gogoa zeat. Bai, Euskalduna eta juntzienak hartzaileak eta... Bai. Area juteko gogoa zeat. Egunen baten aukera baldin maho. Nik ena ukion ba egitea esan. Leku askotan egun beti, baina area... Ena junta, esate eikiarri jakela, eta belek zekateken... Euskaldunen kultura eta nola iteienan euskaletxiak eta gero pelotan jolastu eta hemengo dantzak eta nola mantendu izkilen ikiarri jaumendek. Danetik, pixet ikusi eta hango kultura gehi ikusi eta... Bueno, eta 2026-ako, zehaz modakak. Lana bilatzia horren egoza. Lana bilatu. Bai, lana bilatu eta zugaldean mejoratzen jun. Oandian esperientziare gutxi zehat eta... Bueno, oitek, azkenian, ikasketak asko indituk, praktikak astelenan indituk, baina jarraitu nahi, ez da? Bai, zugaldaritza asko gustatzen ez da, gara. Bueno, egia esan ala izaten dek, Esate, profesionala izateko zerbaitetan, batzutan ondo aiaiz, eta ikasi, eta jarraitu berek ikasten zatikan. Arlo guztitan gertatzen dek, bai, arotzaekena, o hemen kamara lanetan ibiltzekena, zertan, batzutan eskola bukatzea, uste jau urte detela nahin, da ja profesionala gaitukela, baina hemen 10 urte aritu berde zerbaitetan, buru belarri, eta geore jarraitu ikasten, ez da gelditzen hau, ez da gelditzen. Eta zeneiko guan, esan deken bezala jatetxe tradizional bat, o jungo itzan bai beste jatetxe berezin batea lania, o Michelin izarra sekateken horietako batea, edo... Oiek egarra, juk, estrella Michelin horietaken oiek egarra, juk. Gero izena hartze gore bai, eta gero ane asko ikasteko lago. Esperientzi desberdinak ikasteko, eta? Esperientzi diferentia. Probatzeko prest, danetien. Da, catering estilo golago batzuk, auzolan estilo goiek asko gustatzen zizken. Oain nola gaztiena beno indian ogoi urtein, probatu ireit. Beste, zugalde. Oain probatu iten bezala hau tradizionala ba, astelena bezala ba. Beste era batzutago. Oso ondo. Bueno, hemen ia indiu, betu, kesadia irun dizki basekia diretako gutxi dukela, Hauek iretzako gehonetzako beste pare bat ingo eskit. Baina hauek montatzen jongo baitu. Eta hemen inberdiunaek, oro sondogua. Oia bota horrean, betxa, martorrian ipikatuko jat, iretzako ere bai. Horra botako zego martorri ja, eta gero piper horiek, jalapeñua pikatu behar ditugu, bale? Bertara botatzeko ere bai. Hoi listo aldakak? Bai, listo. Bale. Esku garbitu nahi baek. Arginen nokala esatik eta. Txukun nibire bela zukaldia. Hori garrantzitsua ez da, zukalden beti txukun nibiltzea. Bai. Oinarritako bat. Zatik hanko askotan esaten du, mekanikoare txukuna izan behardik. Eta arotzake bai. Baina gugite jauna jendia janiteik, Janitik, ordea. Eta orduan oso txukun nibili beharria. Bai. Bueno, eta gaur egun bakik gaur gaztiek atatzituken sukaldaritzatik eta leku batetik eta bestetik, bueno, Danian aure arlo guztitan gertatzen dek. Jendeak Instagramen hor jartzeisik bere
etzekit, beak indako errezetak, eta indako celebrekeiak, eta holako gauzaik, Instagramen ez aldeka iriki berorri alden bat, hola. Ez. Etza enbirik. Hemen hordakak pasatzeko, horrekin pasatu hau, eta jalapeño pikatu, ez? Etza hola enbirik handian ematen. Ez enbirik ematen, Ikusi, bestena bai. Bestena ikusteko bai, baina... Egiten azteko... Ez, gehiagi. Gehiagi, ez da? Bai. Errexoa, bestiana ikustia. Bai, no? Bai, baina egin, berdik gaixoze, Bai. Bueno, hemen, zesta ekarri, kaskua horri importantia protegiute biltzia izatek, ez da, Oso importante. Pelota oso fuerte juteko, ez da? Bai, kiston velozia errapatzei. Velozia handia errapatzei eta horri importantia. Jaso alde pelotazo ikan edo, elezio ikan edo, euki alde. Magina bat, bai. Bai, Pelotazo hartu izan ditu. Eta besti emane, bai, igual, Oain arte ez. Oain arte ez. Da, espero itez ematia por bestela. Baina, azkenian ni erresa, gatzela jak aurrela ematia, ez da? Bai, oso erresa. Kontu zibili berra, zego. Bueno, hemen behitu, Pepita kenduko zixiat, edo? Dana, barra, hor guain dana. Bueno, jak leheno kendukela tomateak, venga, horre ire bai kendu jo. Eta hola txukun imiko baitu. Vale, bat intzak, bat jarriko jo. Mira, hau, hola xe. Pikante salia laiz, a ver nolako pikantia daun. Hone puratu berdenik. Puratu. Hola, moztu. Ike bai, puratukoek? Karre. Guain izarritan, hasta ya no. Bigatzei, Biltzak haunek zeitxura zekaken. Baina junitek. Bai. Junitek. Este horre meztua. Kopeta pixkat izar diuta, venga, Bai, aurrea. Berua ziok, Ahí. Eta hori frigorifikotik atea deula. Baina, errazo. Este asko pikatzen. Este gainbestekoa. Adibidez, Ibarrako piper bat pikantia tokatzen genien okerro izatek. Oi, bai? Ez aldekala. Bai. Gaina jaten azteiz gozo-gozo ongo baituan bezala rarra, bat tokatzen zaigola pikantia eta orduan ematekela disgustua. Pistona. Hau bak izezret horreken eta orduan, ondo. Eharrak esadiak indiziuna. Holako gauzak eta ditu aldituk. Aspaldinez. Baldinez. Baina hasi berrazegat, etxian zoz egiten. Bestela. Bai, Bestela janbagarri alperri, zukaldarri zegasi eta... Eta etxea gunda gan, Janbagarrian alperri ala. Eharra indio gaurkoan hemen bai. Eta hau egon berdik untxillaekin, hainbeste historio botata honea. Eharra. Garbi, txukun. Horrela, xe. Bueno, eta orduan gauze, Donostien plantxua, ez da? Bueltaska inbiardek. Atxalde pasal, launa ingeldituna eta hemen diren pasabite una. Gaur egun haundila hemen da. Ondo. Ondo pasa eta betikua, ez pasa. Oi, importantena. Txukun iritsi berdeketa. Bai. Vale. Eta lana bilatu berdigu gaina. Oi, Lana bilatu berdigu, Bai, oi, importantena. Oain, aurreno gauza. Bueno, hau listo sekau, botazio bolitxua, eta oso ondo aiaiz, erraska, behin baino gehietan juten, txukun, hala gustatu zaitek. Epa, hemen, goiara bat berdit, hau inberten nahi naztu, eta hau gainetik amotako zio. Bestia jarri du saltza horruntatzeko nahi ikenak, indiuna saltza gehiagi, eta hau gutxiki, baina bueno, hau gainetik amotako zio horrela pixkat, txaka. Bueno. Oide, itxura. Itxura eharra, Eharra platera egin diuna. Bueno, behituzak laguntzeko pixka gehiago nahi nuan zakore, behituzak zingoite. Hemen basekat pixkat hau, gehiago, hola jarriko ju. Basekia saltza asko da hola, gutxintako, baina hor dazkau talo gehiago prestatzeko, Hore. Hortzeko gehiago. Hor hemen jarriko ju, lagungarri, eta hemen daude. Gaurko quesadillak, untxilla egin, bi saltza egin, eta Plazerra, Joseba. Plazerra, guria. Jarraitu goxatzen, goxatu arazten, ea telebistan ikuste jaun erremontista ezela, eta apostu ingo jo bilegatik. Ados. Venga. Venga, aio. Aio.